gaixotasun hemorragiko episodikoa horren inguruan berba ingu gaurkoan izan be, azken denbora honetan jente asko nahotan dauen gai bat da. Behi batzu gaixotu, beste batzuk hil intu gaixotasun honek, baina neu aditua ez naiz eta horren inguruan informazio gehiago emunlekien pertsona batekin egin du itzordua gaur oinatin, Jose Ramon Bujanda albaiterisa da bea, ganaduakin lan egiten duzu. Ez dakit, noiztik egiten duzun lan ganaduakin, denbora askotxo, ez da? Askotxo. Ia berrogeira, bai, bai. Ez dakit, gaixotasun hau nundik etorri dan, noiz etorri dan, ze dan gaixotasuna, bai? Gaixotasun hemorragik hau Gipuzkoan detektatu da irailaren hasieran. Estatuan Baseon foko handiena bain dela abuztuan Salamanca inguruan, Salamanca Extremadura. Eta hemen ikusi ditugu kasuak abuztuko azken egunetan iraileko hasieran. Zer dan? Bada gaixotasun bat, kutsadura tasa oso altua da, oso altua. Sintomak aurkezten animalien kopurua bajua da, ez decir, asko gehienak kutsatzen dira, baina ez dituzte sintomarik azaltzen. Eta sintomak azaltzen dituzten animalien kopurua batzuk hiliten dira. Ezin dute gaixotasuna gainditu. Asko gutxi heriotzak daudenean beti errespetu handiak initzen behar da. Eta batzuk, bai, heriotzak badaude. Esateko bentajaren bat, animaliak beralaxe immunizatzen dira. Hau da, antikorputzak sortzen dira, gaixotasunekin kontaktuan hasiala, hasten da, immunitate hori. Hau ikusi da, adibidez, Andaluzin. Andaluzin ondira lehenengo kasuak ontziran estatuan. Iaz, aurten dituzte muestreo batzuk, behiakin eta ikusten, aurten ez dituzte kasurik eduki. Zer esan nahi du, hango behi denak, behi hazienda denak, immunizatuta daude. Eta gainera, amakumiai, horitzaren bitartez, immunitatea pasatzen dio. Zentzio hortan Andaluzin problema hau ez dago. Non dago hemen. Noiz arte? Hotza etorri arte. Gaixotasun hau transmititzen da eltxo baten, moskito baten bitez, kulikoidez, moskito bat. Moskitonek txistatzen du animali gaixorik dagoen bat, eta txistatzen du ere sano ez gaixotasuna ez dakan animali bat. Eta transmititzen dio. Bero ikaragarria bek, egon diran beroa bek, ustailan, irailan, abuztuan, lagundu jo ikaragarri eltxo hau multiplikatzeko, asko egon da. Eta orduan, zenbat eta eltxo gehiago, probabilidade gehiago, gaixotasuna zabaltzea. Horrek eragin dugu gaixotasun hori honetia, hilabete honetan izan duen... Efectivamente, hori da. Zein da historia? Hotzak etorri beharko, denak urrian gaude ja. Aber, lehen hotza daunean, hotza desente batzuk, bihiru egun, eltsoa desaktibatuko da. Hiliten da, ezin du bizi temperatura horiekin. Eta orduan gaixotasuna bukatu ingo da. Hori da. Esperantza hori dakagu. Noiz, egoaldia bek ikusita, baina etorri beharko du, hotzak. Negua gerturaketan da egin hortan. Hori da, hotza datorren nian. Ez dakit, ze sintoma sortzen dagoen, zeintzu dian, zela antzeman leiken, behi bat gaixo hori dauela edo gaixotasun dago? Bai, sintomak. Lehenengo esan dezagun, animalia iten da pixkat lehenen ikusten dana torpetu. Ez dago normal. Basatarak zatizu, zer pasatzen nahi da. Ibili atzean geratzen da taldiakin, eta gero jazten dira sintoma nabarmenenak, dirala abo inguruan. Da, haua, estarria, enziak, mingaina. Eta hori, haunditu iten da. Haunditu. Zenbateaino, hor ere etapa asko daude. Batzutan, haunditzen da inbeste ezin dutela jan eta garrantzitsuena, ezin dute edan. Eta orduan, heriotzaren motibua, hori ja konprobatuta dago, da animaliak ezin dulako edan. Beroabekin deshidratatu eta hiliten dira. Hori ja ikusi dugu horrelaxe dela. Horiek dira sintomak. Bitza, mingaina kanbuan, muturrak bestu iten dira, hor erasotzen du gehiena, inflamazioak sortzen ditu virusak. Mutur, aho inguruan. Batzuk beixan COVID moura izendatu daue gaixotasun hau, ez dakit, guk gizakixo COVID-a bizizan gabenean, bazte hartu inbiar esaten ginean beste gizakixo gandik, ez dakit jaber beixan kaskontan bata bestetik kontagio lezken, ala? Ez, hoxe da diferentzi importantiena. Animali batek bestia ezin du kontagiatu, ezin du kutsatu. Baldin eta
eltxo bat ez badago. Eltxorik gabe, zuk eduki dezakezu behi bat gaixorik, 10 behi sano ingurututa, eta inor ez da kontagiatuko, ikutsatuko. Ez. COVID-erena, bueno. Gentiak gola izan da dauela. Bai, hola itzaten du, ez? Virus bat da, eta nik horretziko nuke. Tratamentua, bai, tratamentua badago, hemen inflamazio handia sortzen diran eskerostik, ordu tratamentua da antiinflamazio hori saiatu gutxitzen, bai? Eta hori da, porque benetan tratamentu espezifiko virus honen kontra ez dago, bale? Ze gertatzen da? Gertatzen da ere hau datorrela momentu bat, nik pixkat izautzen dut, bastante basarriko mundua, eta hau dator, ez dizu zango momento kritiko baten, baina momentua ez da ona, ez da ona. Ez decir, situazioa da ona. Basartarak bere produktua saltzeko merke saldu, garesti erosi, argilea, pentsua eta orain propina hau, ezta. Eta orduan sortzen nahi da, ikusten da, desanimo handia. Sektoria lehen etxeo nola posik, eta orain hau, eta batzuk izate izute, zer gehiago falta da, honekin. Hori gaindituta, betiko, burokraziak eta historiak zailtasuna dituzten, pero pixkat ateratzen nahi naiz. Pero hortik dijoa. Barkatu, mesua, betiko mesua ezin da esan lasai ez da zer gertatzen. Noski gertatzen nahi dela. Esatia zer gertatzen da, irresponsable bat esatia. Denak larri ibili behar deu, kontuz, denak hil behar deu, ez. Hil behar dena da, prekauzioa handia euki. De hecho, basarretarak hau egiten dute perfectamente, badakite. Ganaua observatu, ikusi, beren gainean. Eura dia onduen ez auketan dagoenak, ez? Lengua basartarotek izatezian. Mezu sexi ez izaten izate, ganaua observatu inbehar degula. Zeiten dugu egunero tarrazoi dena zeukan. Konsejo horiek ematia basarretaratei, gaina olako egoera baten, garbi dago iten dute, betetzen dute, eta hori da pixkateko era. Ez dakit jaber lehenengo aldixa dan olako gaixotasun bat Euskal Herri iratorten dana, esan duzu Afrika ingurutik datorrela, Espainian, Estatuan, Hegoaldian, aurretik ikusi dago. 2010 urtean etorri zen antzeko gaixotasun bat basartarak ondo dakite, hemen gain urdina, lengua azul, oso antzerakoa. Hor ere, moskito bat, eltxo baten bitartez, hor ere Afrikatik etorri zen, baina pentsa baina gauzak nola dijoa zen, gaixotasun hori detektatu zuten ja bukaeran Dinamarkan. Ez da hola hegoaldian, hori ez dago Andaluzin. Ez decir, gero eta gorago joan zen. Oso antzekua, virus bat, eltxo bat behar zuen intermediario moduan, eta ez olako sarraskiak egiten, behar badau baino gehiago, gehien bat arditan, esan zen hori, arditan, behietan apenas, baina hasi zan hemen, antzera, Salamanca inguruan eta zeon, esaten dute ez da hori konprobatuta. Kamioi batek ekarriko tezun, Oiartzunen aparkatu, eta gila da, Oiartzunen fokoa esan txala gogorra. Artaldetan afektatu, eriotzako purua, ardiak etxo polbo, hau baino, esan dezagun, larriago zen. Pero bai, oso antzekua, lengua azul, oso antzekua bingain urdina esan zen. Gaixotasun honek bakarrik behitan eragin dau, ala beste abere batzutan bai? Dirudinez, hori estudio batzuk badaude, beste hausnardunei, ardilei, hauntzei, baina sintomarik ez dira ikusi. Horrek esan nahi du ardilak eta hauntzak ez dutenik eta zerbitzea dutela esaten dena reservorio moduan, hau dela, eltxo batek txistatzen du ardi bat, gaixorik da ona, sintomarik gabe, pikatzen du gero behi bat, eta transmititzen dio. Baina behintzat, arditan eta hauntzetan, zero. Ez da, notifikazio horik ez da egon. Orduan, akaboteko, transmitiu gura duen mesua, ez da izan behar alarma mesua, baina lasaitasun mesua bez? Ez. A ber, basartarak hau dakite oso ondo. Hemen jendeak bere gana ezautzen du eta lan egiten du, profesionalak dira, denak dakite, ze gertatzen dan, zabaldu da bere ala informazioa, beren artean hitz egiten dute. Ez decir, lasaitasun mesua, por ejemplo, atzo behi bat hil baldin bada, eta zaba, lasai egon, esate izut, mesedez. Baina ikusten dugu animali kopuru, hiltzen diran animali kopurua altua ez dala. Baina berriro esate izut, tokatu zaio nahi, ez zaio zu, lasai egon, ez zaitate. Hoitz esango zan mesua, iten ari arana. Obserbatu, ikuskatu anaua, ondo, eta ikusten baute zeo zer estraño, abisatu albaitaria, eta guk aldegin egingo dugu, hortarako gaude.